Esker boto emaile horrek ederki asko dakite, esker politikak egiteko bermea alderdi sozialista dela eta gobernutik egin behar direla. Eta guk badakigu EH Bilduk normalean esker politika edo independentzia balantzan jarrita beti independentziaren alde jotzen dutela. Beraz, gure herri proiektu horrekin ez dugu bat egiten, beraz, argi eta garbi dago gure posizioa bai ideologikoki eta bai bozkamoduan. Ez dugu alderdi popularraren botoen falta eukiko. Hauxe da, guk badakigu indar asko ukiko degula eta beren falta beren botoak ez dira faltako gehiengo bat eukiteko. Gehiengoak alderdi sozialistak emango dau, beraz boto horiek ez dira faltako. Beste alde batetik, gizarte politikak egiteko beste alderdi batzuen boska behar badira edo eukiko baldin badugu, ederto, ongi etorriak izango dira. Legealdi hontan EH Bilduren boskak hartu ditugu, adibidez, lege batzuk onartzeko, beraz, ongi etorriak dira beti. Baina nik uste alderdi popularraren eredua eta gure eredua oso ezberdina dela eta ez dut uste beren botoak prestatuko dutenik eta guk ere ez ditugu nahi.